Bueno, hemen hau, Txanberi, 2008ko apirila, egun arranketan. Haitu ze plaza polite, da nosteien mendiek ikusten dire. Haulan, ale, ondo hazigune. Ikusten da purbe, zenagoa dizinemeko etxe batzu. Leku oso politetan. Beste plaza bat hemen. Antxokia dau. Gero hemen badau iturri bet, holan oso ikustekoa dana, Arantxa. Baitu hor dau. Elefanten iturri. Ikustekoa, txelesko tamainuzko elefantia. Polita, Bueno, zer da, bat biru. Ja, kontzertu elastera hasiko da gogo handi ikusteko, da, bueno, bitartean apur bete afalduten da, afari merien da apur bete. Nio goiz data eta kontzertu edo goiz da eta Arantxe. Bueno, hemen dauko zue jebiladaren jebilara.
you are mine, not control.